Egunon, eskerrik asko, harreragatik. Egunon, buenos días. Yo quería empezar en castellano, no sé cuánta gente hay que no entiende euskera. Unas cuantas. Bueno, yo quiero agradecer poder hacerlo en euskera. Y voy a decir por qué. Sabéis que seamos bilingües, multilingües, nos vamos profesionalizando en una lengua, ¿verdad? Y entonces cuando a mí me propusieron venir aquí a hablar sobre el multilingüismo y el proyecto lingüístico de centro, al principio dije que sí, luego pensé, ¿ah? ¿Y si lo tengo que hacer en castellano? Claro, yo para ir a tomarme un café con vosotros en castellano fue estupendamente, pero para dar una charla soy torpe. Y es que nos especializamos. Eso del multilingüismo equilibrado al 100% no existe. Entonces, como siempre estamos aprendiendo y desaprendiendo las lenguas, pues yo he aprendido, me he profesionalizado en euskera y puedo hablar tranquilamente de forma formal en euskera, pero en castellano un poquito torpe soy. Así que, bueno, me alegro poder hacer esto en euskera. Nunca me han traducido, no sé cómo soy para que me traduzcan, no sé si hablo rápido, despacio. Entonces, cualquier duda que pueda quedar, luego me comentáis, ¿vale? Bueno, hitz egin behar dugu ikastetxeko hizkuntza proiektuaz, eta izenburuan ikusten duzuen bezala, hizkuntza proiektu bat egitea da hautuak egitea. Ez dago hizkuntza proiektu definiturik. Ikastetxe bakoitzak berea eraiki behar du, berea erabaki behar du. Beraz, hautu hartze prozesu bada. Eta ikusiko dugu hautu horietako batzuk zeintzuk izan daitezke. Bai, hori da pixka bat idea. Eta ez bakarrik hautuak egiteko proiektu bada, bada baita ere aukera bat, oportunidade handi bat, ikastetxea eraldatzeko. Diagnostiko batetik abiatzen garenez, guk ikusi aldugu gure eskolako ze alderdirekin gauden konforme, ze gauza gustatzen zaizkigun, eta zeintzuk dauzkagun beharra da aldatzeko, hobetzeko. Beraz, hautuak egingo ditugu, eta gainera aprobetxatuko dugu jakina gure ikastetxea aldatzeko, hobetzeko, eraldatzeko. Nik horrela ulertzen dut hizkuntza proiektu. Eta iruditzen zait gainera dela hizkuntza proiektu bat gauzak oso praktikara eta oso alderdi zehatzetara eramaten duena, beraz aukera paregabe ematen du gauzak asko hobetzeko, gauzak asko aldatzeko. Pixka bat hortik joango da, eta hau, ez. Esan diate nola da, baina ez dut. Bitxo. Aurkitu dut olako esaldi bat, iruditzen zaidan oso importantea dana, eta asko gustatu zitzai da pentsatu behar, konpartitu behar bat, ezta? Topatu nuen, itzuli dut frantsesetik, beraz, hola, bai, egon daiteke. Eskola hizkuntza gune kuriosoa da. Bertan nahazten dira hizkuntza ofizialak, pribatuak, eskolakoak, familiarenak, atzerrikoak, eskolako argota, hiriko argota. Elkarrekin bizi diren hizkuntza guztiei erreparatzean, iruditzen zait eskola izan daitekela behar bada toki bakarra, non hizkuntza guztiek topo egina alduten haien aniztasun eta gainezarpenen barruan. Baina adi egon behar dugu eta aprobetxatu egin behar dugu aniztasun eder hori. Eta aprobetxatzearena iruditzen zait importantea dela, eta egia da, konturatzen baldin bazate, eskola dela erakunde bakarra, non haur guztiak jasotzen ditugun, non familia guztiekin harremanak dauzkagun, non aukera paregabea daukagun lan hori guztia egiteko. Baita ere, aniztasunaren inguruko irizpideak jorratzeko. Baita ere, pedagogia egiteko. Bai, gai hauen guztien inguruan. Eta aniztasun hori errespetatzeko, lantzeko, handitzeko, bai, egoera horretan gaude. Eta iruditzen zitzaidan zala, hau sinisten baldin badeu, ikuspegi jakin batean kokatzen gara. Gauza batzuk egin alditugu, eta beste batzuk ez. Bai, eta iruditzen zait, hori badala abia puntu bat, ezta? Non kokatzen gara, ze ikuspegitan kokatzen gara, edo zein hizkuntza proiektu egin nahi dugunean. Hizkuntza proiektu eta beste gai batzuetan, berdin. Ikastetxeko hizkuntza proiektua bada ikastetxeko hizkuntza politika definitzeko unea eta gunea, ezta? Zer esan nahi du hizkuntza politika definitzea? Hizkuntza politika hori definitzeko 3 faktore makro
identifikatu alditugu. 3 faktore makroiek dira testuinguruari lotutako faktorea, gauzatzeari lotutako faktorea eta emaitzari lotutako faktorea. Ze aldagai, bai, aurkitu alditugu faktore horien barruan. Eta hemen daukazu eta ula moduko bat, laburbildu egiten duena, ez nago ikuta honetara, egiten dut horrela eta hotxa aldatu egiten da, ezta? Orduan, ikusten duzue, faktore horietako bakoitzak aldagai batzuk baditula, ezta? Eta guk hautatzen ditugun aldagai eta ikuspegien arabera, gure hizkuntza proiektuaren emaitza izango da. Modu batekoa edo beste batekoa. Horregatik hitz egin dut hasieratik hautu ez. Eskolak hautuak egin behar dituko. Ikusten duzue, testuingurua dela abiapuntua. Guk esan dugu beti, hizkuntza proiektu bat egin behar dugunean, diagnostiko bat egitetik abiatu behar garela, beraz. Testuingurua kontuan eukitzea ezinbesteko aldagaia da. Aukeran, testuinguru horretan kontuan eduki behar dugu gure ikasleen ezaugarriak zeintzuk diren. Zein da gure ikasle xedea gure eskolarako? Ze ikasle mota nahi dugu? Bai? Ze ikasle mota daukagu helburu gure eskolara etortzen direnean? Hori pentsatu egiten da, norentzat? Bai? Ari gara gure eskolan erabakiak hartzen eta eskaintzak egiten. Zein da beraien jatorri soziala, zein da beren jatorri linguistikoa. Bai? Hori guztia kontuan eduki behar dugu eta hizkuntza proiektua egin behar dugunean, hortik abiatzen gara. Bai? Abiatu behar gara daukagun horretatik. Bai? Biztanleriaren aniztasuna nolakoa da, bai? Gure testuinguru sozial hori nolakoa da. Ze ezaugarri dituzte, sozialki, linguistikoki, bai? Nolako hizkuntza politika dago gure inguruan. Ez bakarrik eskolan, eskolak hizkuntza proiektua egin behar duenean definitu egin behar du. De paso, kontuan izan, eskola guztiek dutela ia hizkuntza proiektua. Esplizitua ala implizitua, baina beti dago. Orduan, kontuan euki zer egiten dugun, bai? Beti dago. Eta beti dago lotuta inguruak, bai? Inguruan dagoen hizkuntza politikarekin ere. Hizkuntza erabiltzeko aukera ere importantea da. Bai, ze aukera dago hizkuntza horiek, guk eskolan kudeatu behar ditugun hizkuntza horiek erabiltzeko. Bai geografikoki, bai ikastetxeko hizkuntzak zeintzuk diren, hori guztia kontuan eduki behar dugu edo zein proiektu eraikitzerako orduan. Hizkuntzen prestigioa zer esanik ez, bai? Zein da hizkuntza bakoitzaren prestigioa eta horren arabera ere jokatuko dugu. Modu batzuetara edo beste batzuetara egingo ditugu. Autu batzuk edo beste batzuk, bai? Hemen ez da neutroa. Autuak egin behar ditugu, bai? Hizkuntzen ezaugarria kontuan eukitzeare garrantzitsua da, dituzten ezaugarrien arabera, bai, landu beharko ditugulako modu batera edo beste batera, aldagai batzuk edo beste batzuk, bai? Jarrerak ere oso garrantzitsuak dira, badakigu jarrerak, dauden jarrerak landu egin behar direla. Beraz, aldagai hori guztiak importanteak dira. Egoera ekonomikoa zein da, ingurunearena, gaur egun gero eta gehiago, gero eta aniztasun gehiago daukagu, gero eta gehiago hartu behar dugu kontuan gure ikasleen iseka. Familien iseka, eta bai, ze egoera sozioekonomiko, soziokultural, soziolingüistiko, bai, hori guztia kontuan eduki behar dugu. Eta gauza bera, ze religio, ze kultura, ze ideologia daukagun inguruan, horrek zuzenean eragiten duelako. Eta eskolak erabaki egin behar du, horren aurrean nola jokatu. Eta erabakiak konstientea izan behar du. Bai, momentu honetan hizkuntza proiektuak egitea autu bat izan da, eskatu egin dira, beraz, konstienteki egin behar ditugu, honen gauzak. Nola gauzatzen da hori, bai? Abiatzen gara testuinguru jakin batetik. Gauzatzerako orduan, landu beharko ditugu ze alderdi. Dudari gabe kurrikuluma, bai? Dudari gabe kurrikuluma eta ze arlo landuko ditugun, eta arlo horien artean ze joan etorri egongo diren, eta ze metodologia erabiliko ditugun hizkuntzak lantzeko, eta hizkuntzaren ze ikuspegi edukiko dugun, bai? Hori guztia, hor barruan txertatzen da, eta oso garrantzitsua da. Eremu pedagogiko guztia erabakitzen dugu, kurrikulum, ikasgai eta hasierako alfabetatzearekin berdin. Irakurketa idazketa nola egingo dugu? Zein izango da gure ikasleen abiapuntua? Bai? Horiek autuak dira, erabaki egiten dira. Ze irteera profil nahi dugun gure ikasleentzat? Bai? Ni natorreaetik, dakizuen moduan, Gipuzkoatik, han hizkuntza proiektuak egiten ari dira duela urte batzuk, eta momentu honetan ikastetxeetan dagoen kezketako bat, da hain zuzen ere ze ikasle profil nahi dugun. Eta daude ikastetxe pila bat, definitzen beraien ikasleen profila. Nolako ikasleak nahi dugu atera daitezen gure eskolatik. Baita ere hizkuntza ezaugarriei dagokienez.
Eta hori da, gauzatze horretan, erabaki behar dugun zerbait. Eta landu behar dugun zerbait. Ze material, ze baliabide didaktiko erabiltzen ditugu. Zeintzuk baliabide didaktikok balio digute kurrikuluma, metodologia jakin baten arabera egiteko eta zeintzuk ez? Ze irizpide ezagutzen ditugu baliabide didaktikoak hautatzeko? Ze irizpide dauzkagu erabiltzen ditugu testuliburuak erabiltzeko? Hor konfusio handia dago. Konfusio handia dago, ez jakintasuna ere badago, kriterio falta badago, eta horiek guztiak landu egin behar dira. Eta autuak egin behar ditugunez, hizkuntza proiektuak eramaten gaitu, erabaki horiek hartu behar izatera. Eta horretaz, eztabaidatu behar izatera. Eta horretaz, irizpideak landu behar izatera. Oro har, nik ikusi dudan esperientzian bentsat, hortik joaten gara. Ze eskolak konturatu egiten da horretaz. Alegia, pixka bat zalantza eta hori guztiak azaleratu egiten dira. Eta orduan, konpontzen saiatu behar da, eta erabakiak hartzen. Irakasleek ze ezaugarri dituzte? Irakasleek ze formazio behar dute. Gauzatze horretan, prozesu hori ere egin behar da. Eta hemen azaleratu egiten dira hainbat behar. Eta behar horietarako, irakasleen prestakuntza sustatu behar dugu, ez da? Ze hizkuntza estrategia erabiltziko ditugu, familien parte hartzera nolakoa izango da, hori ere erabakitzeko kontu bada. Ze testuinguru daukagun, ze familia mota daukagun, familiengana nola hurbilduko gara, nola landuko ditugu hizkuntza irizpidea familiekin, aldagai horiek guztiak egin behar dira jorratu hizkuntza proiektuaren barruan. Eta hemen, eskola batzuk konturatzen dira, falta zaiela harremana familiekin hizkuntza irizpidez oso gutxi hitz egiten dela. Eta orduan, ikastetxea ez da bakarrik gela barruan egiten duguna. Ikastetxea komunidade osoa da, beraz, komunidade osoa kontutan eduki nahi baldin badugu, hizkuntza proiektuak bere baitan biltzen ditu, hainbat erabaki gela barruan egingo dugunaz, gelaz kanpo egingo dugunaz, ikastetxe barruan egingo dugunaz, familiekin egingo dugunaz, herri mailan egingo dugunaz, edo auzo mailan egingo dugunaz, beraz, ikastetxe osoa hartzen du bere baita, eta autuak egitera eramaten gaitu horretaz guztiaz. Ze emaitza ematen du horrek, gauzatze horretan horre egiten den prozesuak, egiten den prestakuntzak, egiten diren eztabaidek, egiten diren autuek, emaitza batzuetara eramaten gaituzte. Ze emaitza mota. Emaitzetako bat linguistikoa da. Segure autueran arabera, emaitza bat izan daiteke hizkuntza ordezkapena gertatzea. Gertatu izan den bezala, gure komunidadean hori gertatu da. Hizkuntza autua baldin bazan, hezkuntza gaztelaniaz bakarrik egingo zela, berez euskara ere bazegoen komunidade batean, ordezkapen prozesu bat gertatu da. Eta hori autu bada. Hori gerta daiteke, ala ez, ze gure autua izan daiteke, edo gure emaitza izan daiteke gehitzea. Geneukan hizkuntza, baina gehitu egingo ditugu gehiago. Eta horretarako jokatuko dugu beste modu batera. Edo gure emaitza izan daiteke mantentzea hizkuntza bat, edo biziberritzea hizkuntza bat. Edo, egingo dugun, testuinguruan aztertu dugunetik, egingo duguna, eramango gaitu emaitza batzuetara edo beste batzuetara. Eta ikastetxeak hori erabaki egin dago. Hori autu bada. Gauza bera, hizkuntza gutxituaren garapena izan daiteke edo eleaniztasunaren garapena izan daiteke. Gure EAeko proiektuetan adibidez, kezka handienetako bat, dago hain zuzen ere, hizkuntza gutxituaren garapenean, erabileran, eta eleaniztasuna nola kudeatu, tratara bateratu hori nola egin, nola bihurtu gure ikastetxetako eleaniztasuna gehigarri eta eskengarri. Gero esplikatuko dizut. Gehigarria izan dadin. Eta pixka bat hor dago, gure ikuspegia momentu honetan hor dago, ezta? Hizkuntza gutxiagotu batetik abiatuta, nola egin, eskolan sortuko den edo eraikiko den eleaniztasun hori gehigarria izan dadin. Inor albo batera utzi gabe. Hori da erronka. Eta badakigu ez dela erraza. Badakigu ez dela erraza. Emaitza bada baita ere alfabetatzea. Nola alfabetatzen dira gure ikasleak, ezta? Eta hori ere autu bada. Irakurketa idazketa 6 hizkuntzatan abiatzen dugu. Eskolako hizkuntzan, hizkuntza gutxituan, etxeko hizkuntzan, ez pentsa, oraindik da debate bat ez daukaguna konponduta.
bai? Etorkinak etortzen zaizkigunean, edo etorkinak seme-alabak etortzen zaizkigunean, kezka hori areagotu egiten da. Ez dakite, ez eskolako ez hizkuntza bat eta ez bestea, bai? Eskolatzen ditugu eta alfabetatzen ditugu, haienak ez diren hizkuntzatan, zer gertatzen da haienakin. Bai, eta orduan nola egiten dugu, haienak kendu barik, bai, eleaniztasun gehigarria izan dadik, eta danok dakigu ez dela, bat ere erreza. Bai, eta formazioa behar izaten dugula, eta ikuspegia argitu behar izaten dugula, eta gure artean adostu behar izaten dugula zela jokatu, ez da, egoera hori. Bai? Baina hori ere autu bada. Bai, pentsatu egin behar dugu zein izan daitekeen modurik egokiena. Edo, irakurketa idazketa bi hizkuntzatan egingo dan, edo lehenengo batean eta gero bestean, bai? Eta ze eduki landuko ditu, ze edukirekin geldituko dire, eta ze ikuspegi soziokultural landuko dugu, zein izango da emaitza. Eta gaur egun, adibidez, eskola askotan, egoten garen eskola askotan, kezketako bada ikuspegi soziokultural hori. Hizkuntza bai, baina ze ikuspegitakoa. Hizkuntza bera utxutxean, hizkuntza bakarri nahikoa da, ala hizkuntzaren ikuspegi historiko, kultural, soziologiko, hori ere ez da hizkuntzarekin batera doan zerbait, gure ikuspegi kulturala non gelditu da. Bai, eta zertaz konturatu gara, irakasleok hor ere formazioa behar dugula. Ez dakigu. Ez dugu jaso, ez da transmititu, horra irean dago, bai. Hori ere emaitza bada, baina emaitza hori nolakoa nahi dugun, horren arabera, gure kurrikulumean landu beharko ditugu gauza batzuk, gehiago orain arte landu dituguna baino, bai, ulertzen diazue. Neri taula hau adibidez, iruditzen zait oso argigarria dela. Ze labur biltzen du oso ondo, zer den autuak egitea eta nola joan nahi dugu. Bai? Bueno, esan dudan moduan, ikastetxeko hizkuntza proiektua da ikastetxeko autuak jasoko dituen proiektua, ezta? Autuak, autuak zertaz, ezta? Hizkuntza irakasteari, ikasteari eta erabiltzeari buruzko alderdi guztien plangintza finkatuko du, ezta? Plan bada, programa bada, proiektu bada, bai? Eta guk hor egiten duguna da jaso. Zer biltzen ditu? Biltzen ditu helburuak, kompetentziak, metodologia eta ebaluazioa. Eta ebaluazioarekin ezin gara ahaztu. Ze beti ahaztu egiten zaigu. Hizkuntza proiektuak berak nola ebaluatuko dugun ere barne hartu behar duela, ezta? Eta erabakitzen ditu, ze tresna, ze neurri eta ze bitarteko erabiliko dituen ikastetxeak hori guztia gauzatzeko. Bai? Hizkuntzekiko plangintza integrala nahi genuke, hizkuntza formal eta ez formalean eragingo duena. Eta badakigu, ez formal hori batzuetan ahaztu egiten zaigu, bai? Baina ez formal hori ere kontemplatu beharko genukela. Eta horregatik gaur egun hizkuntza proiektu integral asko komunitate oso hartzen dute bere baitan. Bai, non sartzen ditugu egoera ez formal horiek eskolan. Non egiten dugu esanguratsua izan dadin, formala eta ez formala gure eskolan. Eta eskolan ez badauka horrek tokirik, non bilatuko dugu. Eta orduan, saretze, hizkuntza proiektuak kasu askotan, arrakastatxoak diren kasuetan, saretze prozesu bat dute bere baitan. Bai? Eta iruditzen zait horien bila jo beharko genukela, ezta? Eta pentsatu behar dugu zein den norabidea, lehen esaten izuena. Ze autu egiten dugun, horren arabera aukiko dugu emaitza bat edo beste bat. Zein norabidetan irudikatzen dugu gure hizkuntza proiektua. Ikastetxeak erabaki aldu bere zeregina. Zein da bere zeregina? Euskararen sustapena? Ingelesarena? Bai, Nafarroan badago pixka bat kezka hori, ezta? Gure kasuan danak nahi ditugu. Hori ja ez da diskutitzen, baina hemen oraindik hori diskutitzen da. Bai? Orduan, diskusio hori, guk ulertzen dugun moduan, guk gure unibertsitatetik, gure unibertsitatean ere badugu hizkuntza proiektua, guk gure ikasleentzat nahi genukena da euskara ardaz duen ikasle euskaldun, eleaniztuna sortzea. Hori izango litzake gure xedea. Eta guk ikuspegi horretatik abiatzen garenez, horren araberako kontuak egiten ditu. Bai? Baina hori autu bada. Ikastetxe bakoitzak hartu behar duena, ezta? Hori nola, ezta? Eskolako hizkuntza guztien trataera bateratuarekin. Alegia, ez landuz hizkuntza bakoitza bere aldetik inongo harremanik gabe. Horrek esan nahi du irakasleak ere harremanetan jarri behar direla, elkarrekin diseinatu behar dutela, elkarrekin erabaki beharko luketela,
zeinek egiten duen zer, eta guztion artean ikasleak noraino iristen diren. Baina, hauei ja ez da berria. Bai, honek ja badauka. Eta gainera ja inork ez du ez esaten. Osa, ja badaude baieztapen batzuk inork zalantzan jartzen ez dituenak. Eleaniztasunaren alde ez dagoenik, ja ez dago inor eleaniztasunaren kontra, esan nahi dut. Bai? Inor ez dago, ze inok ezin du esan eleaniztasuna kaltegarria denik. Bai? Ja ez dago ikerketarik hori esaten duenik. Beraz, gauza batzu ja ezin dira esan. Hizkuntzen arteko trataera bateratua eraginkorrena dena, inok ezin du esan ezetz. Eta arloa eta hizkuntza elkarrekin landuta askoz ere eraginkorragoa dela, ja inork ezin du esan ezetz. Horiek gaude frogatuta. Bai? Orduan ze kortxoli ziken egea. Ze ez ditugu gauzatzen. Bai? Eta danok gaude ados, danok dakigu horrela egin behar dela. Eta orduan zatik ez tegu iken. Eta ez tegu iken, Oroar, barkatu, Oroar, ez tegu egiten. Beste idea importante bat hizkuntza proiektuaren kontuan. Eskolako eremu guztietan eragin nahi dugu eta komunitate osoaren parte hartzea. Sustatu eta bermatu beharko luke. Hizkuntza proiektua ez da hizkuntza proiektua idazten duen irakaslearena. Eta eskola batzuetan hala da. Bai? Gure burruketako bat, eta hizkuntza proiektuen aholkularitzan urte batzuk daramatzagu, gure burruketako bat, da hain zuzen ere lehenengo momentutik ikastetxeetan talde eragile bat sor dadin hizkuntza proiektua sozializatuko duena, landuko duena, eztabaidatuko duena, eztabaida horiek klaustrosora eramango dituna. Hizkuntza proiektua bestela da batek idatziko duen eta kajoi batean barruan gelditzen da zerbait. Nik kajoietan asko ikusi ditut. Ez dakizuen eskoletakoak non dauden, baina nik asko ikusi ditut. Bai? Ez dugu hori nahi. Nahi dugu zerbait konsensuatua dena. Ez dezagu jarri helburu handirik baldin badakigu ez direla beteko. Jarri helburu txikiak, hasi poliki, hasi ados gaudenen artean, baina hasi egingo den zerbait egiten. Ez kajoian egongo den zerbait egiten, baizik eta garatu, bai, denborarekin garatu eta osatuko den zerbait egiten. Eta gero oso garrantzitsua auzo herriko eragile guztien gune eta helburu partekatu moduan sortzea, ezta? Lehen esaten nuen saretzearena, batzuk lortzen dute saretze lan hori. Eta erantzukizuna konpartitzea ere bai, eta inplikatzea ere bai, ezta? Azken finean, danon helburua da gure ikasleak izan daitezen, bai? Komunikatzaile onak, eleaniztunak, herritar inplikatuak, bai? Eta hori pasatzen da saretze eta formazio hauetatik. Norabidea erabakitzen dugunean ere, eta lehen esan dizuet, eleaniztasun gehigarriaren kontu hori jasoko nuela, ezta? Badaukagu eleaniztasun gehigarriaren erronka. Nik ez dut irudikatzen, eleaniztasuna ez bada, noski ez ezkerrean jartzen den bezala, arlo bakoitza dago bere aldetik, guk horrela ikasi, nik ez dakizue, nik horrela ikasi non. Arlo bakoitza bere aldetik, inolako harremanik gabe, etortzen zen euskerakoa eta egiten genitun aditzak, etortzen zen gaztelaniakoa eta egiten genitun aditzak, etortzen zen latinekoa egiten genitun aditzak, etortzen zen frantsesekoa aditzak, loturarik inok ez zizkizun esplikatzen, kontrasteak egiteko irizpiderik inok ez zizkizun ematen, eta orduan, bai, pixua, hizkuntzak beti izan dira pixutxuak, hala ez. Oraindik orain, gure ikaslei gutxien gustatzen zaizkien ikasgaiak hizkuntzakoak dira. Zeo zer gaizki egiten nahi da. Hala ez, niri bentsat, unibertsitatean ere bai. Guk ere ez dugu lortzen, ez izue pentsau, Eta hori buru horra gehala eta saiatzen gehala, baina hizkuntzekiko badago alako, ez dakiz egiten den, dan ederrarekin, zeo egiten du txarto. Orduan, argi dago, eleaniztun izatea ez dala hizkuntza bakoitza eta arlo bakoitza bere aldetik, baizik eta elkar eraginean daudela. Bai? Arlo eta hizkuntzak elkarrekin landu beharko genituzke, ez eine, erabili eta landu ez da gauza bera. Bai? Erabiltze hutsak ez du kontzientziarik ematen egiten ari garenaz. Eta hau da beste kontzeptu bat importantea dela. Zuek hauzkoa egiten duzut? Elkarrezketa pila bat ditutu. Bedite gauda elkarrezketan. Bai, eta zeinak hitz egiten dut. Ni galdera hitz egiten dut. Zu galdera. Eta ikasleak zenbat hitz egiten duen? Erantzun egiten dute. Karo, ze galdera egiten ditugu?
Zemu zaude, ondo. Zema da 2+2, 4. Diskursoaren garapenerako, bai? Gau, diskursoaren garapenean nahi baldin badugu, ahozko guztia, ez dut esan nahi hori ez denik egin behar, Baizik eta ahozko guztia horretara mugatzen baldin bada, gure ikasleek daukaten aukera hitz egiteko ez da mugatua da. Esageratu indet, baina ez pentsa inbeste, Ez asko. Orduan, hau ondo ulertzen da. Bai, elkar eraginean daude, elkarrekin ikasten ditugu, eta kontziente beharko genuke izan, zer egin elkarrekin ikasten ari garen kontzientzia ikasleengan ere pizteko, ezta? Gaitasun eleaniztuna, noski, ez da hainbat elebakarren batura. Nik daukat, hemen, bolatxo bat frantsesa dana, beste bat euskara dana, beste bat gaztelania dana, beste bat ingeles txikitxoa dana, bai? Ez dugu horrela funtzionatzen, bai? Ikuspegi ekologikotik elkar eraginean daude, bai? Elkar eraginean daude, eta gainera Cuminsek aspaldi esan zigun, elkar menpeko direla, bai? Elkar menpekotasunaren teoriak dagoeneko urte asko ditu, bai? Eta Cuminsek esaten zuen, egoera eleaniztun baten hizkuntza bakoitzak albokoari eragiten diola, eta izebergarena ezagutzen duzuen, bai? Ze habia, danok ezagutzen, baina gero ez dugu jokatzen honen ere, danok ulertu dugu, danok iruditzen zaigu oso ondo dola, baina gero ez dakigu honek izan egin. Bai, kontua da, eta nola jokatuko dugu honen aurrean, bai? Danok dakigu, gaitasun komunikatiboan daukagula axaleko diferentzia, gaitasun linguistikoak, ze hizkuntza bakoitzak bere elementu propioak ditu, bere ezaugarri propioak ditu, eta horiek landu egin behar dira, hiztegiak desberdinak dira, bai? Aditzak desberdinak dira, baina ikuspegi gramatikala igual berdina, beraz, bai? Gauza batzuk berdinak dituztenean, kontrasteak egiteko aukera errazagoa daukagu. Baina, gaitasun soziolinguistikoa, gaitasun diskursibo testuala, gaitasun estrategikoa, hori gaitasun komunak dira. Bai, orduan guk gutun bat idatzi behar baldin badeu, eta ez dakizue, baina nik hau egin dut, irakasle moduan, irakasle moduan, ze hasieran ez genekien oso ondo. Orduan, gutuna edo azalpen bat, edo iritzi testu bat, lantzen dozu, hasi eta buka, alegia. Hau da eredua, makroegitura, bai? Kohesio horrela, koherentzia ahala, eta hizkuntza hola, eta gero dator erderakoa, eta hizkuntza iritzi artikula. Makroegitura hola, bai? Eta ikasleen sensazioa da jo, beti gabiz gauza bera egite. Eta adi ez bagea gaina kontrasanean erortzen. Ze igual, gaztelaniako eta euskerako irakasleak esan dugu gauza kontrako. Eta ja, itzalita guazen. Eta hori gertatzen zaigu. Ez garelako, ez dugu egiten nahitan. Bai, egiten dugu ez garelako kontziente horretaz. Ez dugulako gogoeta hau egin, eta igual behar dugulako formazio pixka bat, eta gure artean klaustroan adostu nola egingo dugun lan. Hori baino ez da. Ze ulertu da ulertzen dugu. Bai. Ordan, gaitasun komun horiek, ez dira behin da berriz landu behar, egin behar dira gogorarazi, bai? Eta gero, noski, ekoizpenak hizkuntza ezberdinetan egin, noski. Ze, gaitasun linguistikoak ezberdinak dira. Bai? Eta hizkuntza batzuek eta beste batzuek gainera dauzkate logika desberdinak. Euskeraz ez dago tilderik, baina azentua bai. Eta batzuetan esaten diegu ez, euskeraz ez dago azenturik. Gauza desberdinak esaten egia, ez daukat tilderik, baina azentua. Bai, orduan, hor nahazten gea, bai baino gehiagota. Eleaniztasun gehigarriaren erronka zein da guretzat. Hau da, guk gure unibertsitatean hizkuntza proiektua hasieran egin genuenean aldatzen ari gara. Bai, asko ikasi dugu ordutik ona. Hau 2010ean definitu genuen, baina eleaniztasun gehigarriaren erronka ez da aldatu. Ze izan gure abia puntua, ezta? Badakizue, ni Eskoriatzatik nator, irakasleak prestatzen ditugu, HH-ko eta LH-ko graduetan, eta gure helburua zan jakina, eskoletako ikasleak eleaniztunak nahi baldin baditugu, gure ikasleak ere bai. Eta gainera nola datozen ja, inglesa ikasita, eta bai, gure pensamentua zan, nola areagotu aldugu gure ikasleen eleaniztasun gaitasuna. Ze guretzat erronka itzela zan, bai? Jarraitzen dizate.
Orduan, gure xedea zen Euskaldun eleaniztunak, gure irakasle guztiak Euskaldunak izango dira. Bai? Ez datoz, batzu datoz hola, segun ja baita hasi garaia ikusten gure ikasleak benetan diren bebi, diren zebat, diren abi, bai? Gure bagabiltza. Danetik datorkigulako, momentu honetan gainera oso nahasi. Oso nahasi datoz. Eta gure helburua da denei ematea aurrera egiteko aukera, ezta? Zuena bezala. Osea, logika bera da. Orduan, Euskaldun eleaniztunak izateko, guk nahi genuen abiatu elebitasun maila funtzional altu batetik, elebitasun funtzionala, euskara eta gaztelaniaz, bai? Gaitasun jasoa eukitzea, ezta? Eta hortik hirugarren hizkuntzaren jabekuntza gerta dadin, bai? Egin behar genituen jarrera baikorrak suspertu, zespentsa, ikasle guztiek ez dauzkate jarrera onak hizkuntzekiko. Bai, gurera etortzen direnean, ere ez. Eta orduan egin behar dira landu. Eta jarreraren oso garrantzitsua da. Bai? Gaztelaniarekiko jarrera, batzuk gaztelaniarekiko jarrera ezkorrarekin datoz. Beste batzuk euskararekiko jarrera ezkorrarekin datoz. Inglesarekiko jarrera ezkorra daukate askok. Zaila egiten zaie, eta orduan, hori landu behar da. Gero beraiek dira eleaniztasun horren eredu eskolara joaten direnean, beraz oso garrantzitsua da. Bai? Jarrera baikorrak suspertu behar genituen, erabilera esanguratsua sustatu, beraz jarduera esanguratsuak ikasleentzat, bai? Zertarako ondo ulertu behar zan. Zertarako iten dugu hau, hizkuntza honetan da ez bestean. Bai? Hori ondo ulertu behar da. Eta metodologia eraginkorra izan behar zan. Beraz, gu ere hizkuntzen trataera bateratua eraikitzen saiatu ginen, eta edukia eta hizkuntza noski aldi berean lantzen, bai? Ingeleseko klaseak ematen dituztenek badakite lantzen ari diren edukiaz gain, hizkuntza ere lantzen ari direla. Horren kontzientzia osoa daukate. Guk ez daukagu hizkuntza klaserik, bere horretan. Bai? Baina baditugu. Ze badakigu berariaz landu behar dela. Badakigu berariaz egin behar direla hizkuntza feedbackak. Eta hori bestea, irakasle guztiok egiten dugu? Ez. Eta beharko genuke, irakasle guztion ardura izan beharko litzake hizkuntza gaitasuna. Eta guguaz eskoletara, eta arlo bat hizkuntza, eta lantzen dugu, eta, en fin, problema berberak dauzkagu edo guztietan. Baina saiatzen gara. Eta pesau, pelma gara, eta hor, ezta? Eta horrela saiatzen gara pixka bat eleaniztasun gehigarri horretara iristen. Eta hori da eskola, edozein eskolak, bai, gure bezala, egin dezakeen zerbait. Zeintzu dira printzipioak eleaniztasun gehigarri honenak? Komunidadean presentzia gutxien duen hizkuntzari ematen zaiola lehentasuna. Gutxien daukanak ez diolako gehien daukanari kentzen, eta alderantziz, bai. Bai? Elebitasun gehitzailea nahi dugu eta ez kentzailea. Bai? Elkarrizketarako kompetentzia eta kompetentzia akademikoaren garapena suspertu nahi dugu. Eta hori ere oso importantea da. Eskolan ez dugu bakarrik elkarrizketa gaitasuna lantzen. Gaitasun akademikoa ere landu behar dugu. Orduan erabaki behar dugu, ze mailatik gora emango diogun gaitasun akademikoari garrantzi gehiago. Noiz hasiko garen euskara batua lantzen, ze toki batzuetan horrekin ere itzela dago. Bai? Guri segun eta nondik etortzen zaizkigun ikasleak, batuaren kontzientzia zero. Beste batzuk batua bakarri daukate. Eta gogoeta horiek egin behar dira. Bai? Batzuen eta besteen ongizaterako. Bai? Beste euskalkirik ez daukana ere, daukanarekin pozik egon dadin, eta euskalkiak dauzkatenek erregistroen inguruko gogoeta egin dezaten. Bai? Eta horiek hizkuntza proiektua egiten dugunean, ez da behatu behar ditugu, bai? Eta erabaki. Daukagunetik abiatu. Bai? Eleaniztasun gehigarriaren alde jarrerak eta motivazioa lantzeko estrategiak planifikatu egin behar dira. Bai? Ikuspegi soziolinguistikoa eta jarreren inguruko kontuak landu egin behar dira, ez dira berez sortzen. Bai? Metodologia eraginkora erabiltzen da jakintzagaiak eta hizkuntza ondo uztartzeko, ikuspegi komunikatiboan oinarritzen gara, eta erabilera esanguratsua izan behar da hizkuntzak ezagutza arloa lantzeko, alegia, planifikazio bikoitza. Bai, hori da oinarritu esan dudana. Edukia eta hizkuntza aldi berean planifikatzen dira.
Abiatzen gara nondik? Abiatzen gara beti hizkuntza proiektua egiten dugunean, non gaude horretatik, ezta? Helburuak tokian tokiko egoera eta beharren arabera ezarri behar direlako, diagnostikoa oso importantea da, tokiko hizkuntzak zeintzuk diren, da ze egoeratan dauden, da ze hiztun mota daukagun jakin behar dugu hasieratik, gela barruan eta gelaz kanpo egiten dena jaso beharko genuke, bai? Ikasleen irakurketa eta idazketa maila zein dan, nola irakasten da gure eskolan irakurtzen da idazten, eta igual oso konforme gaude eta deskribapenarekin ja gure helburua finkatuta dago. Ez du esan nahi deskribatuko dugun guztia aldatzeko dela. Deskribatuko dugu eta ikusiko dugu hor zeintzuk erronka, bai? Agertzen zaizkigu. Ze material didaktikoen ezaugarriak zeintzuk diren, jardueren balio komunikatiboa zein dan, ea benetan egiten ditugun jarduerek ikasleen gaitasun komunikatiboa sustatzeko balio egiten ala ez, bai? Jardueretan hizkuntzen arteko lankidetza, bai? Egiten den ala ez, eta ez bada egiten hor daukagu ja erronka, bai? Eta arlo ez linguistikoetan hizkuntzari nola erreparatzen zaion, ala ez zaion erreparatzen, eta orduan hori ere bada eskolan landu behar den zerbait, ezta? Eta hori guztiak joaten dira normalean irakasleen prestakuntzako gai moduan. Lehen esaten izuen irteera profila definitzen dugula, ezta? Egia esan, aitortzen dut ez dakidala Nafarroan hizkuntza profila definituta dagoen ala ez. EAEren kasuan, definitu zuten kurrikulum batean, gero beste batzuk kendu egin zuten, eta hori berriz ere agertu egin da. Bai? Eta momentu honetan, ofizialki, bai? Planteatzen dena da, euskaraz eta gaztelaniaz derrigorrezko hezkuntza amaieran, alegia 16 urtekin, ikasleek B2 izan behar dutela, eta batzuk ofizialki hori ez du jartzen C batena, batxilergoan eta lanbide heziketan. Baina eskola askok esaten dute beraiek nahi dutela batxilergoan eta lanbide heziketan beraien ikasleak C bat izan daitezen. Horrek esan nahi du hori landu egin behar dela. Ze berez, bai? Eta inglesez derrigorrezko hezkuntza amaieran B bat eta batxilergo eta lanbide heziketan amaieran B2. Badakizue hauek direla Europako markoak proposatutako, eta hau da, eskola bakoitza, oin, eskola asko hizkuntza proiektua egiten hasten direnean, hemen ataskatu egiten dira. Ze hau ez da gainarraza. Eta gainera, ez da posible, berez. Benetan alda ume guztiekin, segun ze ume profil daukagon, eta horregatik diagnostikoen da importantea. Bai, orduan, hau da apur bat korapilotxua eta atazkatxua izaten hori da, ze... benetan ezin da, baina batzukin igual bai, orduan nola gerturatzen ditugu, ezta ikasleak apur bat nahi dugun horretara eta nola komplementatzen dugu, nola egiten ditugun beste jarduera osagarri batzuk edo, bai, baina hori dana, inberduna da, pentsau, proposatu eta egin. Eta hizkuntza proiektuak balio beharko luke horretarako, bai? Begira, ofizialki hau esaten da. Nola egingo dugu, guk ez dugu esango ez dugunik egingo. Ez dago eskolarik esaten duenik ez duela egingo. Guztiek esate dute baietz. Baina benetan hori posible da B ereduko eskola batean, helburu berberak bete aldituzte? 170 edo 80 familia, atzerriko familien seme-alabak dituzten eskolek? Bai? Oso konplejoa da gure eskola sistema, oso konplejoa da. Baina egia da, ipar bat eukitza ez dela txarra. Orduan, horregatik erabili dut norabidea hitza. Bai, guk hizkuntza proiektua egiten dugunean, egiten duguna da norabidea, norantz. Joan nahi dugu eta pausoz pauso. Pausoz pauso. Egingo duguna da definitu pausoak. Bai, desesperatu gabe. Ze bakoitza abiatzen da daukanetik. Eta danok nahi dugu egin gure ikastetxea aldugun eta honena. Hala ez. Hori ere horrela da, eta hola sinisten dugu. Bai? Ez dago irakaslerik ez duenik nahi honena bere ikasleentzat. Hori hola da. Orduan hau da, ez da baira bat. Bai? Europako markoa danok ezagutzen duzu. Bai? Nondik ateratzen dira helburu horiek? Ba, Europak markatutako ezaugarri hauetatik. Bai? Gure helburua izango litzake ezaugarri hauek eskolako jardueretara ekartzea. Ze hauek oso orokorrak dira. Orduan, hauek espezifikatu beharko gerituzke gure eskolako helburu bihurtzeko. Adibidez. Eta lehen komentatu dudan gauza baten arira, guk hiztun profila, gure ikasleen hiztun profila definitzen dugunean,
Egin aldugu, nahikoa da hizkuntza helburuekin? Nahikoa da Europako markoarekin? Bai, igual ikuspegi soziolinguistikoa ere gehitu behar diogu, eta ikuspegi historiko-kulturala ere, bai. Eta gure ikasleen profila osoa izango da ezaugarri horiek guztiak biltzen dituenean, ezta? Beraz, eta horrek dakar landu egin behar direla, eskola. Nola gauzatu? Hizkuntzen garapena. Eta ia hitz egin dugu, ezta? Hizkuntzeak irakasteko ikuspegia da. Behar duguna berezi, horretara iristeko, ezta? Guk landu dugu hizkuntza testu generoen bidez, eduki bidez, edo elkarrekintza bidez. Hirurak aipatu ditut dagoeneko, bai? Hizkuntzen trataera bateratuaz hitz egiten dugunean, bereziki hitz egiten dugu testu generoen bidezko lanketaz, bai? Eta eduki bidezkoaz eta elkarrekintzaz, bereziki lehenengoari helduko diot, bai? Danok ezagutzen duzue, suposatzen dut, zeintzuk diren Dolcek eta Schneulik duela urte asko proposatu zituzten generoak. Genero multzoak, ezta? Narrazioa, kontaketa, argumentazioa, azalpena eta egintzen deskribapena. Ahaztu zuten ikuspegi ludiko poetikoa eta hori gero, bai, da transversala. Orduan, eskolak espiral moduan landu behar ditu urtero guztiak. Baina, klaro, eskolak ez du lantzen kontatu. Eskolak lantzen duena da ipuina, alegia, biografia, debatea. Ez du lantzen argumentazioa. Lantzen du iritzi testua, bai? Guk landuko ditugu testu moldeak. Baina testu molde horiek badauzkate testu genero multzoen ezaugarri komunak. Ezaugarri komun horiek behin da berriz hizkuntza guztietan errepikatu behar ditugu? Ba ez, bai? Testu generoek aukera oso ona ematen digute oinarrizko gaitasunak elkarrekin lantzeko. Bai? Hizkuntzak ikasteko honetan, komunikazio egoerak esango digu ze genero otatu, ze genero landuko dugu. Daukagun komunikazio egoera horrek eskatzen diguna. Normalean egiten dugu testu liburuak proposatzen diguna. Ez gara abiatzen daukagun egoera komunikatibo erreal batetik, eta hori izango litzake interesgarriena, alegia ikasleek ondo ulertzea zertarako behar duten, idatzi behar duten testua edo azaldu behar duten testua, hori izango litzake ideala, bai? Baina, bai, testu liburu batzuek oso jarduera interesgarriak proposatzen dituzte. Hala ere, eta irakasleoi laguntzen digute gure lana ondo antolatzen. Beraz, hau ez da testu liburuen kontrako, nahi dizki gustatzen, baina ez da. Ze testu liburuek lagundu egiten digute antolatzen. Kontua zein da? Kontua da guk manejatzea testu liburuak eta ez testu liburuak gu. Eta horraino iritsi gara, hori da problema. Problema ez da testu liburuak erabiltzea. Problema da testu liburuek gu manejatzen gaituztela. Eta hori bai da problema bat. Eta hori da beste gogoeta bat. Generoaren alderdi, ze alderdi landuko ditugu? Generoaren arabera, ez da, adibidez ahozko batean, guk landuko genuke komunikazio egoera, arlo batekin lotuta baldin badago, eduki batzuk egon egingo dira, beraz, eduki horiek landuko ditugu, testuaren plangintza edo antolaketa, testuratzea eta testuratzea dira hizkuntza edukiak, hizkuntzaz besteko edukiak eta diseinua. Demagun hau lantzen ari garela 3 hizkuntzatan. 3 hizkuntzatan landu behar ditugu guztiak? Zein da berariaz landu behar duguna hizkuntza bakoitzean? Testuratzea. Zer beste guztia, komuna da. Eta orduan, jakin egin behar dugu. Inglesekoa sartzen denean, jakin egin behar du, gaztelaniaz landuta dagoela hori. Eta orduan, gogoraraziko du, egingo dugu memoria didaktikoa aktibatu, eta hortik lanean jarraitu. Eta kontrastea egin hizkuntzen artean, seguru asko, ze hobetu ulertuko dituzte gauzak. Beraz, genero dimensio hauetan, badaukagu gaitasun batzuk landuko dituguna, danok ezagutzen ditugu, hizkuntzen 4 gaitasunak, eta generoaren alderdiak, makroegitura, testuratze estrategiak, eta hizkuntza baliabideak. Batzuk dira gaitasun komunak, eta beste batzuk espezifikoak. Jakin behar dugu, eta adostu behar dugu. Guk uste dugu ikuspegi horrek bermatzen dituela, bai esperimentazioa, bai sormena, bai ikasleak erronken aurrean jartzea, eta bai pertsonen garapena. Eta erronkena oso importantea da. Ikasleek beti, ariketa mekanikoak egiten baldin badituzte, hor ez dago erronkarik. Erronken aurrean ikasleak jartzea oso importantea da. Eta uste dugu,
metodologiarik egokiena dela proiektuetan edo jarduera irekietan oinarritutakoak, ezta? Horien artean dago sekuentzia didaktikoa, denok ezagutzen duzu. Ginebrako eskolak planteatu zituenak, guk proiektu deitzen dugunak, sekuentzia didaktikoak ez dira hitzez hitz horrela bete behar direnak, baizik eta, proiektuak izan aldira, eta kontua da egiten ditugun gauzak harira etor daitezela. Harira. Lantzen dugun gramatika, harira dator. Ez dugu egingo aditzei buruzko ariketa ez tekizet, baizik eta lehenaldia landuko dugu, berariaz, testu historiko bat idatzi behar dutelako, eta horretarako lehenaldia ondo erabiltzen jakitea importantea da. Bai, zertarako, lantzen dugu. Hizkuntza ikuspegi horrek eragina dauka hizkuntza proiektuan eta ikastetxean. Bai? Eta, bago horretan ari gara. Printzipioz hizkuntza proiektuetan, ari diren eskoletan, aholkularitza eskatzen digutenean, daukaten premietako batzuk hauek dira. Nola txertatu ikuspegi komunikatiboa gure jardueretan, normalean eremu pedagogikoaren diagnostikotik abiatzen diren beharrak dira, eta guk bereziki egiten dugu lan horretan. Baina ikastetxearen marko orokorra kontuan edukita. Bai? Momentu honetan, Nafarroan hasi gara proiektu bat honekin lotuta, irakasleen prestakuntzarekin lotuta Uharteko eskolan, eta gure helburua da pixka bat praktikan oinarrituta, bai? Gogoeta konpartitutik, autu konpartituetara joatea, ezta? Hor garrantzitsua da irakasle guztiekin lan egitea, bakoitzak egiten duenetik, ezta? Abiatuta gogoeta egitea, gogoeta horiek konpartitzea, eztabaidatzea, autuak saiatu beharko genukelako hizkuntza proiektuari begira, konsensuatuak izan daitezen, partekatuak izan daitezen, adostuak izan daitezen, ezta? Pausoz, pauso. Hizkuntza proiektu bat egiteak behar du denbora. Gero ikusiko dituzu esperientzia batzuk eta hor denbora asko daude. Eta honaini, bai? Espero dut, entzundako gauza batzuek, holako batzuk ikusi ditut eta pentsatu, ados daude. Galderarik edo baldin badukazue, gu formatzaile gara da, ateratzen zai berez. Hizkuntzaren gertaera buruzko formakuntza berezia dagoen, irakasle formakuntza berezia dagoen. Orain, zura hizkuntzaren gertaera guzti hori, eta nikakin nahiko nuke benetan egiten ari den bat formakuntza hori bateko irakasleak izan behar diren. Saiatzen gara. Eskin bizin zait oso gara. Oso importantea da. Guretzat adibidez, egitea lan eskoletan, esango nuke ezinbestekoa dela. Ezinbestekoa da, eramanaldi egulako benetan eskolan dagoen egoraren eta kezken berri, ezta? Ni eskola askotatik mobitzen naiz, aholkularitza eta prestakuntza ematen, eta horrek bai laguntzen dit ikusten, pixka bat ze premia dauden, eta baita ere ikusten ze premia aukiko dituzten gure ikasleek, hain zuzen ere horregatik da importantea, ezta? Prestatzea irakasleak dagoen eskolarako eta eskolak gaur egun planteatzen dituen dilemetarako, ezta? Eta hori oso importantea da, eskolak beti dago dilemen aurrean. Gu saiatzen gara. Eraginkorra gara? Egia esango badizu zalantza daukat. Ze ni badaukat kezka bat, igual hau ez nuke esan behar holan publikoki, baina bueno. Ni badaukat kezka bat, eta da, hizkuntzako, eta horregatik esaten dizuen lehen, ez dakidala zergatik, baina ikaslei hizkuntzako ikasgaiak direla, oroar, gutxien gustatzen zizkienak. Zaizua gertatzen? Hala, konfundituta nago. Igual konfundituta nago. Ados zaudeten erekin, gertatzen da? Pues gurean ere, eta konturatzen naiz, ikasleak gelditzen direla beste gai batzuetako esloganekin oso errez, eta gureekin ez.
Eta horrek eskatzen hau. Orduan, zehose egiten oso ondo. Gu saiatzen gara, hauek gai moduan gure kurrikulumean txertatuta daude. Eta momentu honetan gure kurrikuluma aldatzen ari gara, gure hezkuntza proiektu aldatzen ari gara, proposamenetan lan egiten hasi gara, eta lan proposamenak ikuspegi honetatik egin egiten ditugu. Orduan ez da bakarrik esan zer egin behar dan, baizik eta erakutsi nola egiten dan. Hori da apur bat gure helburuetako bat. Ez dakit zenbateraino lortuko dugu, lan proposamen batzuekin eta lortzen ari gara hori. Nik espero dut eragin egingo duela ikasleen ikuspegian. Espero dut. Saiatzen gara. Hizkuntzen trataera bateratuaz hitz egiten dugu, eleaniztasun gehigarriaz hitz egiten dugu, hizkuntza eta arloa nola egin behar diren egiten dugu, egiten ditugu praktikak. Ikasle guztiek egiten dute haien praktikaren analizia. Seguk ikasle guztiei eskatzen diegu haien praktika graba dezaten praktiketara joaten direnean eta etortzen direnean egiten dituzte gurekin analiziak, personalak. Ze gure helburua da haien profila garatzea. Eta orduan egiten dute gogoeta oso sakona haien profil personal eta profesionalaz. Eta konturatu naiz, eta horregatik esaten nuen lehen, ze gutxi erreparatzen dioten hizkuntzari. Horregatik esaten dut. Ez dira gelditzen, oso gutxi erreparatzen dioten. Eta orduan, hizkuntzakok, batzuk hizkuntzakoa garen ez, eta beti zerten gara hor, eta hori egiten ari den hori edo, esaten ari zen den hori edo, eta zergatik ez diozu, konturatu zen orderaz egin duela? Ze, eluke egin behar, pensatzen dugu, orduan. Gogoeta horiek ez dituzte berez, batzuk bai, baina gutxik. Eta horrek adibidez nik eskatzen hau. Nabielako gauza bat esatet, baina gero, konstienten ez hori oso importantea dela. Eta gu prestatu behar ditugula ikasleak dauzkagun premia hauetarako. Saiatzen gara. Beste galdera bat. Eta gainera oso pelma batzuk. Markatu, goazten dizuet, horrietan badozuela WhatsApp zenbaki bat, baduzue galdera egiteko, iritsi da galdera batzuk eta igual asko ezin ditu egin da gorreko ditugu gerorako, baina... Bueno, gero hemen egongo garen ez barriketan bebai, ez? Bat gutxienez egingo dizugu. Y es en castellano además, una pregunta que se ha hecho, es ¿crees que el profesorado por sí solo es capaz de tomar decisiones tan determinantes para un centro? Por eso piden formación. Pues depende de la trayectoria de ese centro, del liderazgo político y pedagógico de la dirección de ese centro, porque si hay algo determinante que he visto yo en la mayoría de las escuelas que he visto es precisamente la importancia de ese liderazgo político, no solo pedagógico, político y pedagógico. Político no de hacer política, sino de que nosotros estamos creando una política lingüística, una política educativa en nuestro centro, ¿sí? El liderazgo educativo y político es súper importante. Si ese centro tiene un liderazgo potente, sí, pero en general los que quieren hacer un buen proyecto lingüístico de centro piden formación. Y esa formación a veces pasa por ayudarles a hacer el proyecto lingüístico, y cuando se trata de todo el claustro, el nudo, que iba a decir el corapillo, el nudo está en la visión metodológica. Y entonces se hace formación metodológica. Porque una de las formas de cambiar nuestro centro es precisamente, claro, de cambiar nuestro centro porque nuestra meta siempre son los alumnos. Que nuestros niños y niñas tengan un buen nivel. O sea, la finalidad última es esa. Y todo lo que hacemos, lo hacemos para eso, ¿o no? Entonces, claro, ¿de qué se dan cuenta enseguida? De que necesitan formación metodológica, pedagógica, lingüística. Entonces, normalmente las formaciones que se dan con el claustro entero son a nivel pedagógico, metodológico, y con los equipos que están haciendo los proyectos lingüísticos de centro es asesoría en proyectos, en cómo hacer el proyecto, en qué instrumentos podrían utilizar para hacer
los procesos en el centro, porque el proceso del proyecto lingüístico lo tiene que hacer el centro. Nosotros no lo hacemos. Nosotros podemos dar instrumentos, podemos formar a los docentes en metodologías y en perspectiva lingüística, pero las decisiones las toma el centro. ¿Se puede hacer solo? Pues depende. Hay centros que sí, y hay muchos centros que no. Y además, como en los claustros hay profesores de todos los tipos, pues en general suele hacer falta hacer formación con el claustro, porque explicarme a mí cuánto tiempo utilizáis en los claustros para hablar de pedagogía. O cada vez que os juntáis es, ¿qué ejercicio vamos a hacer? Yo voy a hacer hasta que sea esta ficha, la otra, yo la uso así y yo la uso asau. Pero cuando hablamos de y cómo damos las clases y qué hacemos con la interacción y cuál sería la mejor forma y a mí me funcionan estas estrategias, eso no se hace. Entonces las formaciones vienen muy bien para crear esa cultura, que según mi experiencia no hay mucha. No sé, igual en nuestros centros sí, pero lo que yo he visto, normalmente la gente se suele quejar mucho de que no tienen espacios, no hay tiempo. El mejor regalo que se le puede hacer a una escuela es darle tiempo. Lo dice todo el mundo. Aragay decía una vez, ¿verdad? ¿Cuál es mi sueño? ¿Qué es lo que más le pediría yo? Tiempo. No tenemos tiempo. Tenemos mucho trabajo y poco tiempo. Bueno, eskerrik asko, ez luzatzeagatik utziko ditugu galderak gerorako, eskerrik asko, Karmele. Eta, bueno, jarraian